Hasiko gara, hasiko dugu bere ingurua. Bueno, bagaur, Adrian Almazanekin, antolatu dugu hitzaldian, hori, digitalizazioa, eta horren ondorio, ba, sozialak eta ekologikoak, gaiaren inguruan. Ba, pixka gure asmoa da, ba, munduaren digitalizazio azkarraren aldean, ba, nolabait informazio bat, jasotzea, ba, gure artean eta eztabaida ere, eztabaida gotea edo eztabaida piztutzea. Zentzuetan, bueno, Adrian Almazani eskatu nahi diogu, ez, ba, pixka lagunduko digulako gaiari heltzen, Adrian, ekonomune, Madrilgo, Euskal Unibertsitatean filosofia irakaslea da, eta bera fizikanere lizentziatua da. Ekologistan martxaneko kidea, eta bueno, hainbat gauza argitaratu ditu, nik ezagunka alde batetik asko ere ba, pixka bat gizarteak daraman garapeneko teknologikoaren ildoarekin oso kritiko, ez? Eta pixka gizarte ereduarekin, eta abar, ez? Ekologiaren ikuspegitik. Aipatuko nituzke, besteak beste, ba, teknika y teknologia, como conversar con un tecnófilo liburua, euskaratuta dago, Joseba Barriola, hemen dagoenak euskaratuta dago, ez, abernuz argitaratzen den euskaraz ere bai. Gero berrikiago, aurkeztu du beste liburu bat, Decrecimiento del que al como, nik baita irakurtuta daukat beste bat interesatua badago inor txosten bat, neko txosten lodi bat, Reis Gonzálezekin edo, beste kide batekin, hoja de ruta para una transición ecosocial de la economía de Euskal Herria, ez, argitaratua dute ere bai, eta ez da, gaurko gaiari, zuzenean lotuta, digitalizazioari, eta gai honi lotuta, aipagarria da, liburuzko bat dagoela, kontra la doktrina del shock digital, izena duena, hori ba, Jorge Richmanek ere idaztu bertan, Adrianek eta beste zenbaikidek, liburuzka zaila da aurkitzea, liburutegietan oso zaila da aurkitzea, librerietan zen ere, liburu dendetan, baina hemen ari Okendoko Kulturetxean badaukate. Hor duen, horreit ekipak urrine balu, hemen Okendo Kulturetxeko liburutegien badago, kontra doktrina del shock digital hori. Eta, gero ba, beste hainbat artikulu ere, ez, idazi ditula gai honen inguruan, ba, nolait azpimarratu ze kapitalismo digitalak, ba, gure gizarte hiperkonsumistaren kolapso ekosozialarako ibilbidea sakontzan duela, ez? Nolait, normalan transizio digitalaz, instituzioa darabilten diskursoa dana oso ekologikoa, oso berdea, oso, ba, justu, bueno, aipatuko ditun, ez, ba, beste ondorio asko azpimarratzen ditu alde horretatik. Esan, nisa atzorgo lehiako kidea naiz, gero bizen ekologistan martxaneko kidea da, bien artean antolatu dugu, ez, gorko itxaldi hau. Esan du, Donostiako metroaren aurkako borrokan antolatu garen talde bat garela, ez, ez atzorgo lehia. Gai horrekin segimendu bat egiten jarraitzen dugu, amabostean bien biltzen gara, inoer nera du elkartu, ez, atibe gutxi dara amabu gai horregunean borroka horren ingudua, meno segimendu bat egiten ari gara. Baina bai gure bidearetan eta bidearetekunko komentatzen dugu, hitz egiten dugu pixka gizartean gure inguruan ikusten ditugun beste problematik eta zer hitz egiten dugu, ez? Eta nortatik balen gurtan bat Uriel, Antonio Turielekin, baitzaldi bat erantolatu gunean beste batzuekin, beste talde batzuekin, eta horten bat pixka digitalizazioaren gai honetara eramen gaituen problematika gai zehaz bat izan zen, joan den martxoan, euskal erakunde guztiek tabakaleran bilduta, agintari guztiak, diputazioak, jaurlaritza, zientzilariak, eta da, aurkeztu ziguten Donostian, instalatuko duten IBM-eren superkontuara, konputagailu kuantikoa, ez? Konputagailu kuantiko horrein, ba, 50 milioieko inbertsioa eskatzen du, 50 milioi euro, eskuntza zainetik ordaindua dago, edukazionetik, eta kokatzen nahi dute ikerbazken erekuntzan, hori daetan, egorgun erekuntzan, horretan dagoen erekin batean. Orduan, gai horren inguruan hasieran, ostia, gaitazti genuen, Grenobleko talde batei, Pies en Andor, frantzesez, handitu zuen kopia berein txosten batena, ez? Pies en Andor da talde bat frantzesa, garapen teknologiko aloekiko oso ikuspegi bat kritikoak lantzen ditu, dokumentu asko ditu, eta pizka galditu genuen, abertzer da nau. Eta orduan, bian ziuten IBM eri buruz, bera jaren gara marruten, ez, landu zuten txosten bat, handa ukazioena. Azken batean IBM da enpresa, ba, teknologiko erraldoi Amerikar bat, estatu betuetakoa, eta bere helburua da gizarte bizitzaren digitalizazio osoa.
Bosque, los objetos interconectados, la inteligencia artificial, algo guztietan, egiten nahi da, hauten nahi, prensan beretzen behar zuen, bilatzen behar zuen, paktua con el gobierno español, el gobierno andaluz, la universidad de Andalucía, la no sé qué, las empresas Repsol, con todas las grandes empresas pactos para introducir, es que mantean bereien, balia bideiek, computazionala, eta guzti horiek, es, la empresa hundien, es, el gobierno eskura jartzeko, ez? Eta IBM behiratzen behar zuen, gania, harrigarria benetan da Amerikarra da, da kapitalismo gordin baten diskursoa, osea, benetan negozioa, baina oso gordinki, ez? Irakusten behar zuen IBM zerran, azkenean, benetan. Bueno, ba, hori orkestu ziguten joan den martxoan Tabakaleran, eta bertan ez, ba, Urkulu jaunak, esan zuen hitzez hitzez, ez dakigu ordean nagainu kuantikoek zer ekarriko diguten, baina Euskadik etorkizuneko erronketarako prest egon behar du, lau lendakariak esan zuen. Eta Pedro Miguel Etxenike zientzilariak esan zuen, teknologia berriak edo zer izango dira, baina hor egongo gara. Alegia, las nuevas tecnologías serán lo que sea, pero estaremos ahí. Benetan izan ziren adierazpen batzuk utxalak alde horretatik, inozoak nolabait, garapen teknologikoarekiko sinesmen fedea kritikoa hori zabaltzen duten adierazpen batzuk, ez? Ongaiari helduta, ba, bai, azken batean, ba, IBM-ek digitalizazio gizataren, ba, bide horretan, ba, urratz, ez? Handiak, ez? Ematen bultzatzen dituen enpresa bada, ez? Erraldoi teknologiko bat, eta, ba, piskatortik helduta, ba, gaiari heldu genion. Esan, bueno, bukatzeko, nire aurkezpena, han maian, atzeko maitan, bai informazio, alde batetik informazio dokumentu diferente batzuk, eta gero etorri bi Eurolatik ere tire batzuk, ba, bertan, sinadurak biltzen ari dira, Irimo eta Izazpi honetan, mendietan, ez, Urrola eta Goierri aldean, erekin dituzen zentral eolikoen aurka, Green Capital, Capital Energy, bultzatzen dituen eolikoen aurkako, alegazioak biltzen ari dira, sinadurak bilketa, eta maia jarri dut ere, ba, invitatzen dugu jendeari ere, ba, firma botatzea, ez, ados dago gai horrekin ere. Eta, ba, itzaldiak Adrianek esan digu, hogeita hamar minutu berrogei irango duela, eta ondoren izango dugu, ba, galdera, edo iritzi trukerako, ez, tartea zabalduko da, eta Maritran arituko zaigu moderatzaile. Eta kutxa bat dago, nahi baten kutxa bat dago edo, diru laguntzak, eta negozio dutzi oso importanta ere, bai. Eta hori bixen egitza, nengo diotar bera. Eskerrik asko. Bueno, nahi resumido en castellano, hoy nos acompaña Adrián Almazán, licenciado en física, miembro de Ecologista Marchan, y bueno, actualmente ejerce como profesor de filosofía en la Universidad Carlos III. Pertenece al grupo de investigación TECO, Técnicas y Humanidades Ecológicas. Es autor, entre otras temas, el libro Técnica y Tecnología, cómo conversar con un tecnófilo, y ha participado en distintas publicaciones colectivas como Contra la Doctrina del Soft Digital, con Jorge Rittmann, como ha dicho aquí, donde se denuncia la imposición de proyectos de digitalización social que es a la vez indeseable, antidemocrático y ecológicamente insostenible. Ha publicado decenas de artículos destacando que el capitalismo digital profundiza la trayectoria de nuestra sociedad hiperconsumista hacia el colapso ecosocial. Hoy nos acompaña aquí para darnos su enfoque sobre la digitalización y sus impactos sociales y ecológicos. Como acabo de decir, serán unos 30 o 40 minutos de charla y posteriormente se abrirá el turno de preguntas y el posible debate que haya. Como presentadora tenemos a Marifran y hasta las 20:45 o algo así podemos estar bien. Nada más. Vale, es que casco.